Oso balorazio positiboa, jente asko egon da, jenteak oso ondo paseu deu, eta bueno, beti soilora badago, ohitura soilora etortzeko inguruko herrietatik, odolosteak jatera eta abar, eta bueno, alde horretatik jaiak oso ondo. Beraz, alkate moduan toketan jata eskerrak emotea, jaien batzordeari, jaiek antolatzen da parte hartu den jenteari, jaie bere lanaren moten dabi, eta bueno, lana ondo irten da, jenteak ondo pasatu, gustura dago, eta horixe da jaien helburua, ez? Aurreko asteburuan gure gendun denpora apurtxo eta hobetxoagoa, baina bueno, atzeratu egin da eta gaur da denpora ederra, gaur herri baskaria, herriko jenteak geure artean emoteko amaiera jaieri eta oso ondo geubean emotako dugu zierreko txupinazoa eta datorren urtera arte.